Kaixo, Jon Iraola naiz Eibarko alkatea. Bizi dugun egoera dela eta, aurten ere ezin izan dugu udaletxean bildu. Hasepena, zuen bideoak ikusita, argi dago aurtengo ikasturtean ere lan eta lan aritu zaretela herriko ingurumen egoera hobetzeko asmotan. Horregatik bideo honetan zuen proposamen guztiei erantzungo diegu. Espero dugu hurrengo urtean elkar batu eta ikusteko aukera izango dugula. Laster arte! Hau San Andresko baratza da, ikusi zein ederra eta polita dugun. Astero etortzen gara eta lan desberdinak egiten ditugu. Lurra prestatu, ongarriak bota, belartxarrak kendu, hasiak erein eta ureztatu. Zoi desberdinetan baratza prest izatea eta garaiko barazkiak landatzeko konpromisoa hartu dugu. Alari bertako zuhaitzak babestea eta garaiko barazkiak ezagutzeko eta hauen kontsumoa sustatzeko. Kanpainak irudia zabaltzen eskatzen diogu. Kaixo, zelako baratz ederra daukazuen. Ikusten da oso ondo zaintzen duzuela eta garaiko barazki pilo bat hazten ari direla. Dakizuen moduan, udalak baserritarrek beraien produktuak zuzenian jendeari saltzeko merkatu plaza bat dauka antolaturik, nun beharko produktuak 0 kilometro dutenak eros daitezkeen. Oso laster gainera Errebalgo plaza irekiko da eta horrelako produktuak salmentan egongo dira. Bestalde, bideo bat ari gara grabatzen Eibarko baserritar ekoizleekin euren lana balorean jartzeko asmoz. Baita ere, urte batzuk daramagu Basarrixa aurretik programarekin, nun Eibarko ikastetxe desberdinak baserritara eta merkatu plazara bizitak egiteko aukerak dituzuen. Era berean, udalak urtero diruz laguntzen du konsumo arduratsuko azoka bat Eibarren ospatzen. Azkenik, bertako zuhaitzak berreskuratzeko eta babesteko udal partzela batzuetan pinuriak baso autoktono ordezkatzeko asmoa dugu. Udaletxetik jarraituko dugu egiten ari garen lanarekin eta aztertuko dugu ere zuen proposamenak. Herria aztertzen ibili gara eta ikusi dugu gazte eta nerabeen aisialdirako ez dagoela tokia aproposik, erdigunetik gertu eta doako. Beraz udalari eskatzen diogu. Botatzear dagoen alpako eraikinean eta tailera abandonatuetan kirol kantzak jartzea. Eskubaloi, saskibaloi, tenis, futbol, ping-pong mailak, skate zirkuituak eta parkeak jartzea. Ipuruako monjen konbentuko lurzailean errubiko zelaia eta kirol zirkuituak egitea. Torrekuako anboletegia izan zen eraikinean errekurtsorik gabeko familietako haur eta gaztetxoentzat klasez kanpoko pintxak jartzea. Dohainik edo kantitate simbolikoetan. Adibidez, klase partikularrak, dantza, judo, karate, eskulanak eta bai. Ume nagusiagoentzat kurupioa jarri, adibidez urki kurutzekoako parkia. Herriko erdigunetan eta auzoetan urki burua, urkizu, azitain, ping-pong mailak jartzea. Bizikleta lotzeko aparkalekua jarri eta alokatzeko aukera eman. Gure konpromisoa, tokia hauek behar den bezala erabiltzea. Sara eta Angel, eskerrik asko zuen proposamenengatik. Asko dituzue, beraz denbora beharko dugu guztiz horiek aztertzeko. Dena den, aurreratzen dizuet horietako batzuk jadanik lantzen ari garela. Adibidez, gizarte zerbitzuek hitzarmen bat sinatu dute Torrekuako ambulategi zaharreko eraikina gurutze gorriari lagatzeko, han programa sozial bat gauzatzeko. Bestalde, urki gurutzean ez da aurreikusi aurrentzako jolasi jartzea, baina Amainako Pedro Zelaia parkeko aur jolasak berrituko dira. Azkenik, berdegunei dagokienez, gehiago jartzea ere izango da udalaren lehentasun bat. Izatez, orain berrikusten hasi gara udalerriko plan orokorra eta horren irizpide batzuk izango dira. Berdegune gehiago sortzea, lur berriak ez okupatzea, etxe bizitza kopurua mugatzea eta aisialdirako eremu gehiago uztea. Kaixo, gu Ekram eta Gorka gara.
Urkiz eskolako ikasle gara. Aurten 2021ko proiektuarekin sortutako lan asko egin dugu. Aldaketa klimatikoa, kutsadura eta kilometro zeroko produktuak landu ditugu. Zaborragoia ere landu dugu. Eta eskolan birziklateko ontzi ezberdinak ipini ditugu. Eta hor dira, refusa, papera, plastikoa eta organikoa. Ikusi. Konturatu gara plastikoa. Asko erabiltzen dugula. Badakigula zenbat kaltea egiten duen plastikoa. Gure munduan. Batez ere gure itsasoan eta ozeanoetan. Hau dira eta gure proposamena da zerga igo. Erosketak egiteko karroa edota tuperrak bultzatu. Makina jarri plastiko esko koteak botatzeko eta truke dirua jasotzeko. Eskerrik asko, agur! Gorka eta Edgar, zelako lan egin dozue, kristona. Guek ere zuekin batera gauz eta badakigu plastikoak arazo izugarria dela. Horregatik, udala kutxa ekogunea kanpaina sartu zen, tuperren eta urpitxarren erabilera sustatzeko. Azaruan, kanpaina bat hasiko da Europako hondakinen astearen inguruan, hondakinen inguruko jarrera guztia datun artean ikuste dugu. Eta udala, dakizuen bezala, kanpaina horietan buru berrari sartuko da, dazkaun hondakin kopurua murrizteko. Orduan, zuek egindako erabilera guztiak eta ekarpenak kontuan izango ditugu proiektu horretan. Kaixo, gu Naroa Urko eta Leire gara, Lasaia Zitain ikastetxekoak, eta gaur egun basoetan dauden arazoetan komentuak. Eibarko mendia bakarrik ikusi behar dira. Zuhaitz guztiak mozten ari dira eta gainera zuhaitz kaltegarriak direnak landatzeko. Eta horregatik, Eibarko zenbat zonaldea babesteko lurrak erosi, publiko bihurtu. Eta han, bertako zuhaitzak landatzeko proposatzen diogu udaletxeari. Kaixo Garoa, Urko eta Leire. Egia da, pinuen gaixotasuna dela eta azken bolada honetan pinudi asko mozten eta bertokoak ez diren zuhaitzak landatzen ari direla. Zonalde batzuk jadanik babes bereziko eremuak dira, baina ez dago udalerri mailako ordenantzarik zuhaitz landaketa berriak arautzeko. Hori dela eta arazo honi aurre egiteko mekanismoak aztertuko ditugu. Lurra erosik, lurraldea zaintzeko hitzarmenak sinatu eta abar. Kaixo, gu Lasai Isasiko segarren mailako ikasleak gara eta Lasai Isasio gunditu zailagun proiektua hondakinei bigarren bizia ematea da. Horregatik etxe jasangaiak sortu ditugu. Amalu, gure besoetan zaude. Amalu, zure eskuetan gaude. Ostu nahi diena bere buruaren lapurra. Min, erditzeak min egin arren mundu zarrari. Zin, babesteko zindagiogun amalurrari. Gure proposamena udaletxearentzat da bigarren eskuko gauzekin merkadillo bat egitea hilabete batean. Kaixo, Maialen eta Xavier, zelako proiektu interesantiak aurkeztu dituzuen. Alde batetikan, bigarren eskuko azokana planteo dozue, oindala 3 urte egin zan lehenengo aldiz,
eta 2019ko gabonetan berriro izan, eta arrakasta handi xeuki zeban gainera. Horregatik asmoa da aurten bebai bi azoka horiek eitxia, eta etorkizunean bebai bigarren eskuko merkatu hori lantzen jarraitzea. Eta beste alde batetikan planteatu duzu ekonomia zirkularran inguruan, uste dugu hor lanketa handia daukagula eitzeko, zuek planteatzen duzuen bidetikan, eta ondo ikusten dugu ikastaruak eitxia eta bide horrei eutxiko diogu. Eskerrik asko zuen ideien gaitik. Haupa, uni Eibarreko ikaslea gara eta Eibarko udalari nahi dut hau eskatu proposamen batzuk agenda 30 barruan. Gure ideia nagusisa izango zen, Eibarko Azitainetikan Ermuraino bidegorri bat sortzea. Izan ere, gaur egun bidegorria badao, baina zati horretan ez dago lotura Azitainetik Ermura, eta beraz ikasleek ezin dute etorri bizikletaz edo patinetez. Beraz, egokia izango litzateke eremu estrategiko batzuetan baita ere, bizikleta gune batzuk ezartzea, eta horrela baita liberatuko litzateke gaur egun daukagun aparkalekuko arazoa. Zola baitzetan, jadanik ari gara lanean eremu horretan ibai parke eta bidegorri bat egiteko proiektuan. Halere, proiektu hau Ermuako eta Zaldibarko udalekin batera eraman behar dugu. Gure aldetik, saiatuko gara proiektua bultzatzen aurrera ateratzeko. Eremu hori berreskuratzeak ibaiaren eta mugikortasun jasangarriaren aldako apustu garrantzitsua delako. Kaixo, gu Oian eta Mara gara, eta Eibar BHiko ikasleak gara. Gaur, udalatzeari proposamen bat egingo diogu. Kontutan hartuta urtengo gaia ekoizpena eta kontsumo arduratsua izan dela, hau da gure proposamena udalarentzat. Portu publikoak udala sortu eta sustatu, eta aldi berean ikastetxeei aukera eman erabiltzeko, horrela bertako produktuak ekoizi eta kontsumitu ahalko dugu. Eta klasean ikasitako gaiak praktikan jarri ahalko dugu. Hau izan da gure proposamena. Eskerrik asko! Guztiz ados gaude zuekin. Ohiko herritarrek gero eta gehiago eskatzen dutelako aisialdirako gune berriak sortzea hiriko hiri egituraren barruan. Horregatik, Sakulen aisialdirako gune berde berri bat jartzeko proiektua aurten gauzatuko dugu. Eta horretan, hortu publikoarentzako 25 partzela inguru jarriko dira. Aurrekoari lotuta, Mirabaso basolorategia sortuko da, aisialdirako gune oso beharrezkoa osatzeko. Esan bezala, proiektu hau urte bukaerarako prest izatea espero dugu. Datorren urtean, hortuak martxan jarri ahal izateko. Eskoletako jangeletan, egaitzetako jangeletan, Eibarko ospitaleko jangelan, Kanarian notik dator? Eros ezagun gure herrian bertako dendetan, herriari bizia ematea gure esku dago. Aupa Eibarko komertzioa! Eskerrik asko hilako lanan gaitxik eta haindako proposamenen gaitxik. Zoritxarrezoin jantokizekin proposatzen dozuena itxia oso zaila da kontratazio lege badagoalako eta kontratazio lege horrek ez dabelako baimaintzen jantokizek herriko dendetan gertuko produktuak erostia otorduak prestatzeko. Dana dala, Eibartikan kanpora jantoki batzuetan badoz esperientzia horiek eta aztertuimiako genitzuzke Eibarren aurrera eruatia posible dan jakiteko. Dana dala, kontratazio horietan ingurumen irizpidea jaso aldira eta guk uste dugu jaso beharko liratekela, gertuko produktuak izatea jantokizetan emoten diranak, 0 kilometrokuak, sasoikuak, holan dana osasuntxu gaua izango dalako. Eibarko udalak ez dago gestionatzen zuzenian jantoki publikorik, baina bai egizadat ekimen eta ekitaldi batzuetan, katerin enpresekin eitzen dabela lan eta laster onartuko ditu udala katerin horiekin lan eitzeko orduan ingurumen irizpide batzuk. Kaixo lagunak,
Amainako ikastetxetik herriko nekazal produktuen kontsumoa bultzatzea proposatu nahi diogu udalari. Horretarako pentsatu dugu udalak berak laguntzak sustatu beharko lituzkeela. Inguruko nekazarientzat prezioak eskuragarriagoak izan zitez. Ikus degunez kanpotik ekarritakoak baino garestiagoak dira. Bestalde, uste dugu astean behin azoka txiki bat antola litekeela, Torrekuako Osasun Zentro Zaharreko parkean. Produktu horiek Amaina auzoko kontsumitzaileei iruditzeko. Espero dugu gure proposamenak kontuan izatea eta alden neurrian martxan jartzea. Eskerrik asko, adioak. Zuek be oso proposamen interesgarria egin dozue, udalak aztertuko da Amainako Torrekua parkean azoka txiki bat eitxia posible dan. Gero baserri txarrei dago gizonez, momentu hontan Rialtoko merkatu plazan dauz, baserri txarrek bertan saltzen dituzten produktuak gertukoak, euren hortukoak dira, eta baserri txarroie gero Errebaleko merkatu plazan euren lekua eukiko dabe. Diru laguntzarik zuzenean ez jakue emoten, baina eurek ez dabe ezer ordaindu behar merkatu plazan egotia gaitzik, eta gainera Eibarko udalak azokak antolatzen dituanean, etortzen diran baserritxar eta ekoizlei dietak eta ordaintzen detze, Eibarrera etorri eta euren ekarpena eitxia gaitzik. Uste dugu azokak eta oso importanteak dirala euren produktuak ezagutzera emoteko eta euren produktuak ezagutzera emotiaz gain, produktu horiek ekoizteko atzian dagoen lanaren berri emoten laguntzen dabelako.